Arratsalde on danori, gaur hasten da Antzarretako jai nagusia, 2015koa, guztira 85 enbarkazio, 72 lekitxarrak, 2 mankomunitatekoak eta kanpotarrak edo beranantiak 21. Hemen dugu lehenengoko enbarkazioia, dana lok izenekuak, honek iez jasoaldi bi bezen eta 2009an lau. Harrapatzailea Joseba Andoni Arrate eta patroia Igor Gabiola. Euren lemia San Antolin, Antzarrekin Arakin biharra, tranquil, naiz potin, naiz gabarra, gure jaia munduan bakarrak. Eslogan politxa, ikusiko dugu, zerritzen daben, lehenengoko enbarkazioiak. San Antolin. Honek aukeratu dabe, antzar naturala. Guztira, antzar mekanikua 19 enbarkazio, baina hasik erandoiaz, antzar naturalakin. Dana lo, Joseba Andoni Arrate, eta errekorra enbarkazio honena, 4 jasoaldi 2009an. Bat, eta ia gora badoia. Andoia bigarrena, oso ondo hasi gara jaizak, bigarrena, eta kokota, bi eta kokota. Lehenengoko enbarkazioak eta jasoaldi bi eta kokota. Pena ez dauelaen jasoaldi gehiago, bestelan ondo kolpete euki dao. Hemen dator biharren enbarkazioa, aurtengo antzar jaizena, honen eslogana, galarrena libre eta antzarra preso. Akilikot izenekua, bigarren zenbakiza, Joseba Iturraspe, patroi lanetan, lekitxarra, ingenierua, eta harrapatzaile modura, Ioritz Basterretxea, lekitxarra 33 urtekua, eta mantenimentuko teknikaria. Errekorra gure esatarizak esan dugu modura Sabinok, 10 jasoaldi, 2008an. Ia gai badiraz eta antzarrek euste modutza, errekor hori, mantentzeko edo urreratzeko gitxienez. Badakizue, denporia dela irterako balizatik antzarrazpira, minutu bat eta 30 segundo, eta zorroz beteko da arau hori. Arraunketia baloratzen da, eta ikusten da bentzet, erdi batera datozela. Eta orain, Ioritzek kolpekotza, oso ondo kolpeotza, uretara, kontuza erremugaz, andoia, lehenengo guborutz, ordoia bat, oso ondo, buruz bera sartun da, bigarrena ebai, ia hirugarrenen bila, eta bapez, bi eta bururik ez, bentseta antzarrak iesku baino hobiek ari dira, bi baino gehiago, jasoaldi baino, aguantaten dagoz. Aklarabez. Honen eslogana, kantzatagoz betiko arpeiza ikusten batela, ekarteran eta erutekoan. Ibon San Miguel, patro modura, lekitxarra korrikalaritza eta bandako musika jotzailea, eta harrapatzaile modura, Eneko Bikandi, lekitxoko informatikua, 30 urtekua. Honepe, 2009an, 8 altzadai bazen Martzel Lopezek, ia urten harrimaten badiraz. Orain arte, lehenengo enbarkazioen jau, jasoaldi bi eta burua. Ikusin bihar, hirugarrena, Aklarabez, ando izazpitzik, tripulaziokuak antzarrari agurtu ondoren, besopin sartun, zurizko jantzitza, eta andoia lehenengokua, bat. Ia biharrena, eta gora antzarrak, eta kokot barik. Bat eta kokota barik. Bentsete kokota ez dago apurtu, eta horrek antzarren kalidadia ziurtatzen dago. Laugarren enbarkazioa handia, Txopotxuak. Hemen eure semidoia, Jokin, animo Jokin. Enbarkazio gidari,
Lemazain, Edriga, Aramburu. Eta harrapatzaile modura, arratzalde honetan ikusten dugun, lehenengoko neskia, Amane Roldan. Honek jasoaldi gehien nahi bazena, 2008an 3 jasoaldiaz. Eta euren eslogana aurten potina, laranjazko, herriak libre eta zabali nahi duguzelako. Badekizue, aldarrikepena dagoela gaurko gunean, laranja ikusiko dozu hainbat patro, ze herriko taberna sententzia dago izteko, eta horren kontra aldarrikepena, libre esloganaz. Amendoia Amane Roldan, oso kirolari trebia, kolpetza antzarrari, eta handoia gorutz. Bat! Eta ondo! Epa! Eta ez da besterik. Bateaz konforma bihar, datorrutin gehiago. Karpiñak, aurrera Karpiñak! Eta juan preparaten, uso pasi, Karpiñak. Bosgarren enbarkazinoia dugu, arratzalde honetan. Laurak eta 7 minutxu inguru, badakizu minutxu terdi dokoena pasateko eta ondo goiaz denbora aldetik. Karpiñak, orain, eta eslogana, danok eta dana libre. Patro lanetan, egoitz galeta beti alegitzarra. Hau da, hainbat bidar jundan, egitxin 8 bidar junda Lemazain modura. Eta harrapatzaile modura, Agustin Elorriaga. Aurten da, lehenengo bidardoiena, eta ia zelako papela itxen daben. Honek iez, bederatzi jasoaldi, eta 2007an 8. Ikusin bihar kuadrilla honeko betzen badau. Agustin Elorriaga, harrapatzaile modura, eta hau be, laranjas jantzitsa. Bandera pilata proban, eta enbarkazinue guztiz, laranja pintxata. Ia zelako papela itxen dagoen gure, Agustin Elorriagak. Oso ondo kolpeotza, txapela eta guzti, hando igorutz. Bat, eta tripaka da, eta utz. Bat eta gora. Amendoia, 6. enbarkazinea gaurko arrazaldekua. Usopasi izenekua. Eslogan modura Galarrena libre eta zabalik. Patron modura Imanol Goitia Horta, Lekitxarra, Seiba Bidar parte hartun dau. Eta harrapatzaile modura Ander Okamika. Soroslia, 22 urtekua, eta triatlorietan txapelduna dana. Portugan etxen dira antzarrak, arrezkero... Kusin bihar zerretzen dauen gaurko egunia, baina fizikoki oso ondo preparata doia. Patroiak ez dago ondo enfilatu enbarkazinea, ikusten da harrapatzailea apura eta albora junbiarra ezin dauena, euki dauela, onu kusin bihar ureta saltaten dauenean, ia patroia libraten badau, ondo libra dau, handoia gure harrapatzailea, Ander Okamika gora! Eta bat! Eta utz! Eta bapez! Eta traganarruak aurrera eto... Honepe, naranjas pintxata eta eslogana libre. Baina euren eslogana organizazioari mondotzaena, Galarren guztien ganetik, Galarrena libre. Xavier Gutierrez patron modura, eta harrapatzaile Julen Cáceres. Traganarruak ez dauke gatz euren rekorra tapaten. Parte hartu dauen azken 6 urtietan altzada bat dauke euren rekorra. Honek ez doko altzada askorik orain arte, ikusi bihar aurten zerretzen daben. Iez Bapez, aurregun Bapez, eta 2009an bat bakarrik gehiben. Orduan, ia Julen Cáceres, zelako papela haitzen dauen euren taldintzako. Amendoia Julen gora, eta Bapez. Honek tradizio mantenduz, Bapezin gelditzu da. Aurrera txustarra! Amengoz Barrero, 8. enbarkazioa lehian, txustarrak izenekua, Jon Belaustegi patron modura, eta Iban Belaustegi harrapatzaile. Aurrera segi,
zuzeneruan eta hori buruan Honen kuadrilla honen rekorra pasatia kostako da, ze 2008an 16 altzadai bazen Imanol Valladares. Iban Balaustegiri kostako zako hori pasatia, baina bueno, saiatuko diraz. Euren eslogara aurrera segi, zuzen eruan, da hori burua, neutzate eruan, ia lortzen badaue. Haue, laranjas jantzitsa doia, berez arrantzalia da, lekitxon gelditzen dizen arrantzaile gutxienetaiko bat, lebazale baten biharretzen da dena, deia erakusten badau beren trebezia. Bat, handoia biharna begora, eta, bueno, untxe eskapa moduren jotza, baina ia kolpeteko eskapa dotza. Bi eta kokote barik. Bueno, hemen datoz behatzigarrenak, inkienieruak. Eslogana ia urtengo antzarrak ustelduta ez badatoz. Orain artian, bigarrena bentzet joko ona emoten ari da. 8 bat altzada doia eta ondio kokotak endu beri dokoe. Inkienieruan eslogana, ia aurtengo antzarrak usteldu ez badago. Ia demostraten badaue eta kokotak entzen motza hainbat altzada enja. Honen errekorra 2010 urtian, 12 altzada Marcos Bernaolak. Andoni Iguren patrolanetan eta Peio Arrillaga, kirolari Trebia Soroslia, harrapatzaile modura, ia zerritzen da, hau papello. Bat, Maribe kontutan uki, Maribe neiku behian daola, bigarrena gorutz Peiok, ondo kolpeta, momentuz, hirugarrena bebai, oso ondo. Ia laugarrena bebai, ia antzarrak irtzen motza, hemen eolek irabazlia urtengua. Eta ez, laueaz itxin bihar. Baina gaurko altzadarik gehien ez jauena, lau baina kokotak endu barik. Orain arte lehenengo enbarkazin izen da dana lo. Amargarren enbarkazinera, laurak eta launak pasautxu, sakilizut dugu, honen eslogana bajadian be, beraneiantiak askanen, eta musika barik. Bueno, patron modura Josean Goitia, hainba bidar patron modura jundana, 35 bidar gitxien ez, eta harrapatzaile be bai, 6 bat bidar. Orduan enbarkazinera ziurtatuta dugu, zuzen, eta arte zerungo dagoela. Paul Goitia harrapatzailea, surfista modura, eta enbarkazio honek ez da baina altzada askorik. Bueno, handoia kokatzen enbarkazio ganian ondo kolpeteko, eta ondo kolpeotza, ia eta kokotak endudutza. Bapes eta kokota. Esan bihar antzar horrek, 8, 12 jasoaldi enjau esela, iesku baino doble, ies bat izen genduan, 6 bat altzadi bazena, beste guztiak horti bera. Bueno, 11garren enbarkazinea aurrekuak kokotak endudutza, antzar barriza dugu, eta datorren enbarkazinea Zipla izenekua, hone peleketxarra diraz, eta eslogana batzu bajadian premisu irabazten, bestia pintxuran gaztateko, Galarrena libre. Patro modura Asier San Miguel. Eta harrapatzaile modura Mikel Hernández. Kusin bihar zemat jaso alditzen da, zaune kuadrillo honepe beren errekorra bikua da 2008an. Ja, kolpeotza honepe laranjas jantzizako kamiseta duen harrapatzailea Mikel Hernández eta kokota. Altzadari pez da kokota. Hemen dugu antzarra aldatuta gero, 12garren enbarkazio, laurak eta hogei, eta orain artian, irurek atrapa daue kokota. Danalo lehenengo enbarkazioa, Sakilizut 10garrena eta aurretik pasadana Zipla 11garrena.
enbarkazio honetan Xabier Ituarte patron modura eta Xabier Narbaiza harrapatzaile modura. Hiru bidar parte hartun dau eta ikusin bihar enbarkazio honen errekorra 2011an Josu Narbaizak Ibana 8 altzadakua pasateko gai alba daue. Aurten Marie beran apresoria pasako dabe primeran, hau da eslogana, hola nukusten da, Maria beruz doia, zeitxarriza ingurun da Mari beren dagon momentua, eta altura gehiago sokatik uretara, eta horren edo esan, golpi be handizeua. Kusin bihar, 12. enbarkazio honek, hau be, laranja jantzitza, errebindikazio modura Galarrena libre eta herrikuan eidala mantenidu, eta handoia gora, Xabier. Bat eta ondo jauzi da, eta bueno, ez da etorri gorutz. Bueno, urrengokun izen biko da. Amairugarren enbarkazioa, Aizpuru, Lekitxarragon epe, euren eslogana euskerak korrika batu, jaia dantzaz eta kantuz alaitu, antzarregunak denok elkartu, danok ondo pasa eta gozatu, oso politxa. Dakizuen ez, dotoretasunari motezako sari bat, hau da eslogana, arraunkera eta enbarkazioen pintxaketa. Hemen patroi lanetan galo Iturraspe eta harrapatzaile modura Eneko Anakabe, 20 urteko Lekitxar ikaslia. Honepe, enbarkazio modura 3 jasoaldi bezen rekord modura, eta ikusin bihar Eneko zerritzen dauen. Eta Enekori gorputza gaitxi, pisu gaitxik apurtun jau. Osea, bapes eta antzarra. Amalaugarren enbarkazioa jokuan, aurtengo Lekitxoko antzarretan, taketak izenekua, esloga modura Galarrena libre eta punto. Egoitz Martínez lema zain, patro modura, eta Jon Aboitiz Hidalgo harrapatzaile modura. Kusin bihar, enbarkazio honen errekorra gainditzen badaue 3 altzadakua. Harrapatzailea naranjas jantzitza, oso prest, kolpeteko, kolpedotza oso ondo, deuretara, eta hando jagurutz, eta antzarra erditxik apurtu dago. Kontuz enbarkaziniek horra aurra doizenian, ze horre boleik ez abordajiak. Horre esan dadoku, hor amaitzukera puntuan ez da lagon bihar enbarkaziniari. Bueno, ikusi da, apurtuen jauela, bapeseaz. Izea lautardiza dizenian, 15. enbarkazioa aparta paretik. Hau Lekitxarra eta Aritz Oioz patroi lanetan eta Ibon Aboitiz harrapatzaile. Euren eslogana, egunez edo gauez, de Rodríguez, Moskor barik. Ikusiko euren errekorra estoko egaiz be, ze kaso aldi balortu ben 2011an amarrian, eta ia pasaten badabe. Mitxut ardidoko aiateko antzarrazpira, horri biliko da denboria, neiku justo, harrapatzailea naranjas jantzitza, aldarrikatze Galarrena herrikua eta libre, eta ordo jauretara saltoen ja, eta lehenengo kugurutz. Ia, bat, oso ondo kolpeta doko, golpia inka sartun dau. Ia, bigarrena, lepos, ordo sekretua, hainka mobitia eta gorputza horrekatzia. Hirugarrena eta kokota, sepena. Hau da, momentoz, jasoaldi gehien kokotaz, 3, Ibon Aboitiz. Zazpigarren antzarra esai dugunean, amendator, 16. enbarkazioa, kontizu, Lekitxarrak. Honen eslogana, 3. potina dalata, aurten amen gatoz preparata, ia egitza bada. Patro lanetan, Iker Gogenola 20 urteko Lekitxar ikaslia, fotografo afizioa onditza dokona, eta harrapatzailea, arratzaldeko bigarren neskia, Aiala Oioz, Lekitxarra,
ikaslia. Kirolari Trebia eta 17 urteko gaztia. Hau lehenoko erara dator, jersel odizaz, kamiseta laranjia gaztu barik, eta segurutik zorbaldapian ondarremonda labanik ez etxeko, netxa zeburik ezukio honen lehenengo gantzarrak, eta bueno, neiku ondo kolpeotza, ia golpia zelan hartzen dauen, golpe handiza eta gora antzarra kokoti barik, bat eta jasoaldi barik. Amenator 17. enbarkazioa, Burresur. 7. antzarra daroi dugu, potina ateratzeko kostajaku, baina kokota ebaki eta dana astu, euren eslogana. Patrolanetan izuntzan hainbat urtean izen zan erremolari modura, Manu Robles, bomberua, eta 16 urtetan parte hartu dau. Orduan ikusten duzu, zuzen eta ondo, erremua kentzeko prest, kentzen da erremua, minik ez etxeko harrapatzaileak Gotzon Torre Aldai, 52 urteko harrapatzailea, oso urtekua, eta kokot badik gelditzu da. 18. enbarkazioa San Carromen. Honen eslogana, hainbat bidar errepeikatzen dana gaurko arrazaldian, galarrena libre eta zabalik, ia holan bada. Arnaitz Aboitiz patrolanetan lekitxarra maizo modura dokona lanbidia, eta harrapatzaile Xavier Irizarrin. Ikusin bihar honek 18 jasoaldi bezen 2010 urtean, eta ia urten antza emote motzae. Hemen doia, gorutz, oso ondo, baina buruz bera jauzi danez, golpe latza, eta jasoaldi bat, eta kokota dintilizka. Hemen gaoz, 19. enbarkazioaz, Kostajaku izenekua, gogoratu oraindik lekitxarra doizela, antzar naturalaz, 5 edo 6 parrandarako, parkatu, 5 edo 6 parrandarako, eta edozein, hau niko da esan, lanerako 5 edo 6 eta parrandarako edozein. Asier Zabala, patro lanetan, hau naranjas jantzitza eta harrapatzaile, Pablo Euskola, hau 52 urteko harrapatzailea, baina ez dau erakutsi. Lehenengo bidar edo baten bakarri jundaku bat ez dau demostra. Hemen dator beste enbarkazioa Lepoz beteta, tente eta ospatzen jaialdiza, ezin izan beste modurik, gaurko jaia handia da lekeition, Drogozuak enbarkazio 20. 7. antzarra dindilizka, eta euren eslogana antzartekaz kokoterarte, antzarrek ekologikoa betirarte, hone badakiu antzar naturalen aldekua dizela. Josu Ozkorta patroleanetan, eta Álvaro Galletabeitia 27 urteko lekitxarra harrapatzaile modura. Lekitxon kokota hartu bihar da, antzartekagaz kokotera arte zagotze eta antzar ekologikoa. Ikusin bihar, zer etxen dauen, ze honen kuadrillako errekorra, 2 lortu bezen, 2012 urtean, orain 3 urte. Álvaro, ikusin bihar, ze papel etxen dau, zurizko jantzitza, lehenoko modura, netxa bat, ordoia dindilizka, pañelo naranja, 2. bila, 2. eta buruz bera jauzi da, 3. bila, oso ondo, antzarrek eusten motza, 4. eta 3 eta kokota, ze pena antzarren utzagaitxik ezin izen dago, gehiago demostra, ze pena. Mutilak, antzarra hartuen berda, Mutilak ez duen urrun, antzarra hartuen berdata. Sokan ipinitza hau ikusten da antzar diferenti dala, hau antzarra euskal antzar motakua da, ikusin bihar zelako joku emoten dauen, ze antzar batzuk frantzisatik ekarten diraz, antzar mutua izeten da, eta hau euskal antzarra ia zelako joku emoten dauen. Lorakusku eta bakarrena, zenbat eta garruagoa, raruagoa, euren eslogana. Patron modura Jose Ramon Endeiza eta harrapatzaile Xavier Urberoaga. Xavier Urberoagari alias Tigre. Tigre esaten dutze. Ea pinguinua, hain artian atrapaten dabe.
Oso ondo kolpeotza, bere tamaino erraldoia eta erdi-erritxik. Euskal Antzarrak, horixe, orain arte, erabili duzenin Euskal Antzarra danak apurtu diz erditx. Horgabiz aprobak etxen, baina ez honekin Antzarra, etorkizunik ez da ikusten honek Antzarrak erabaltzen badu. Hemen dator, 22. enbarkazinea, 9. Antzarra esaitxa sokan. Hor badakizue, tiratzaileak Amoto, Mendiza eta ingurukua dirazela. Eta ikusiko duzelako lana emotetzaun aurtengo Antzarrak. Orain arte apura flojo doiaz, jasoaldi gehienen jauzena, lau altzada inditzuz. Jon Andoni Turraspe patron modura eta harrapatzaile modura Iratz López, 22 urteko Lekitzarra. Honepe jasoaldi gehien, 2011 urtean, lau jasoaldi bazen. Hau Iratz da 3. eskia parte hartzen da bena. Gogoratu, 1979an izen zela lehenengoko eskia, bakarna mutxategi, bidi zabaldu bena neska parte hartzeko, netxa aurreko urtean, marineru kontraka hartu. Ez da izen zuerterik eta altzado barik gelditzu da. Hemen 23. enbarkazioa, ja hasi gara txandia antzartekena, hau da antzar mekanikua, hau garatu zen 2006. urtean, gripe abiarra edo hori eguanen kontra eta Gaiker investigazio zentruan garatu zen. Honedoko mekanismo bat erdizian, pletina bat, da haren dokon zulun arabera neketxo edo harino apurtu leikena. Iez bost dardiko diametrua ipine genduen, aurten lehenengo kudoena 6,35 Kusiko dugu zelako jokua emoten daben, 6 eskua 24 jasoaldi eta esan apurtu. Harrapatzaile modura turrein nahi, enbarkazio honetan, Beatitze Aretxaga eta Udane Alzirika patron modura. Kolpetza eta gora Antzarrak ez du jasoaldi bat pesein, zestotza ondo kolpe. Aurrera zersetia. Hemen dator 24. enbarkazioa, gogoratu 2. enbarkazioa dela Antzartek erabiliko dauena, arratzalde honetan, zersetia Lekitzarrak, entzun nahi ez dabenari be, herrikuak da herriak libre. Hau da euren eslogana, Gotzon Dolaraga patroi lanetan Lekitzarra, baten bakarrik junda patro modura, eta ikusten da artez doiela enbarkazioa, neitxa erremua neiku geldirik euki hemen estribor bandan, eta Urko Larragainaga harrapatzaile modura. Honek esaten da urten 3 lekutan dokoela zenbakizaz urteren baten leku baten bakarrik pintza aperzibimentu eukiben, eta urten mentzek 3 bidarri pini doela. Hemen doia Urko, eta Antzartekeaz gora, Leo Azaldiza, oso ondo kolpeta, ikusin bihar zela golpik hartzen dauen. Hemen, eta kokotak endu! Kokotak endu Antzartekeri. Bat eta kokota, hau da, lehenengoko harrapatzailea Antzartekeri, kokota kendutzana. Kusi dugu, pletina barriz ipinitxekua, lehenengoko jasoaldizen apurtu doela. Orduan, ikusin bihar, urrengoko Antzarrak zelako pletina dakarren eta zenbat eriztuen daben. Hemen dator 25. enbarkazioa, hau beha, Antzartekeaz, aurreroko gogoratu kenduen jauela jasoaldi bateaz, eta izena tantaripez Lekitzarrak, Galarrena libre eslogana, patron modura Gorka Beiga, Lekitzarra eta harrapatzaile modura Ibon Martin. Badakizue, Lekitzarra harrapatzailea eta patroi izen bideoela enbarkazio modura jutek. Hau zen iesko irabazlia, Antzartekeaz 7 jasoaldi bazen, eta kokota ez dutzen apurtu, gaur zuberte gehiago doko. Iez, 5 dardiko zuluk iban, aurten 6 doia. 2. jau, oso harrapatzaile hona da hau, 3. eta ondo kolpeta doko ondio, venga, 4. ametxe doko gaurko irabazlia. 5. gora, eta bapez, ez dauen ieskua, baina Antzarrak eutzi hotza. Golpe batzuk elatzak, kontutan nuki Maribeian dagola, eta orduan alturia be handitza da, eta horretxaitxe ikusten da, mutila minjuta dola, ordo jaskurro jakuak, eta lasterren ungotzae sendatzeko tokira. Honen lemia,
libre herrikuak, libre askapena, libre euskal... Hemen dator, 26. embarkazioa, vinilo bala, libre herrikua, libre askapena, libre euskal presuak eta libre euskal herria. Iezko harrapatzaile bardinak errepetituten dago, Gaizka Likona, 3 jasoaldi bazen, Laranjas jantzitza eta Eneko badiola lemapian. Ikusiko zerretzen dauen Gaizkak. Euran fidantzia desagartzen bada, han apurtu dau eta kokota kendu dutza. Eta ikusi dugu, bigarren antzarrari bebentzet, pletina hau baino baju ipini behar dela. Hemen dator 27. embarkazioa, Potosor izenekua, hirugarren andana bizizin dato, ez dut monastilla antolatzaileen embarkazioa berretirateko, baina bueno, kolpeotza, ganora. Azitalatik eta portaleina ez dago besterik, ahonesko jantzitza, baina gora lekitxota antzarreguna baten jau, eta estotzak enduko kokota. Bateaz, konforma bihar, Jonander Bilbao. Hemen dator, Iztartiak, 28. embarkazioa, 3. antzarteka Dindilizka, eta esloga modura Galarrena eta Iztartia libre. Peru Robles, patroi lanetan, ikaslia, lekitxarra, eta Olatz Urrutia. Harrapatzaile modura, lekitxarra ebai eta ikaslia, mazortuteku da dugu. Honek abelak egiraz, paellak eta makarroek etxen, eta puntualidadi ez da euren fuertia. Oso ondo kolpeotza, Olatxe, baina gogoratzian estotza ondo finkatuteuki aurreko eskua eta horretxaizik eskapadotza. Hemen ez da bidarako gunia, Rotaflex kanpun itxi daue trabatak elitxu da, baina holan duzti epailier ikasurik enbarik hemen datoz. Jaia aurrera eruteko, olako portaerakin ez dugu aurrera piderik. Bueno, atzeti datoz gero matarlakuak, 30. zenbakizan ikusten da altzan jakoela, engantxatak gelitxu diraz, baina, bueno, esatez jako nian, kanpun gelitxuten dizela, ez dugu zetan, kasurik ezein. Sentitzen dugu, bakitz ez da nazuena kulpia. Bueno, matarlakuak untxe datoz. Matarlakuak aurrera eta pres gomabi. Esloga modura Galarrena libre. Eki Aboitiz patroi lanetan eta Zuaitz Erkiaga harrapatzaile modura 19 urteko gaztia. Honek iez, Jurgi Txopiteaz lau jasoaldi bezen eta iez mutxutxuneko kabri eukiben izena. Hirugarren antzarteka dago ezaitza sokan, eta ikusiko du Zuaitz Erkiaga gia zerretzen daben. Patroiak alboz ipiniotza harrapatzaileari, baina bueno, gai izen da Zuaitz kolpeteko. Hor dako lehenengoko jasoaldiza ondon jau eta golpi hartun da gero hor gelditzen da kokota Dindilizka. Bat eta kokotipez. Hemen dator arratzaldeko bitxikeri bat, embarkazio honetan, 31. embarkazio gomabi izenekua, Lemazain Fernando Intxausti, eta harrapatzaile modura 19 urteko bere alaba, Aixa Intxausti. Ikusiko dugu, Aitxaren lemapian ondo gidatzen badau, ze joko moten daben gure Aixa Intxaustik. Noiz dator pototo, etxean nahi ditugu, euren eslogana. Ia, zelako papera, Aitxak oso ondo ipinidotza, hando ja, zuzen, pizukitxiko neskia dau, baten jau, eta hor gelditzu da jasoaldia, baina bueno, urrengun gehiago. Trangadia, Foster, ezin da sartu barrura, Hemen dator, 32. embarkazioa, antzarraz parte hartuko dauena. Drangadia izeneku lekitxarra, jaezetan belibren nahi garilako, Galarrena afaltzen segidu nahi dugu. Jaezetan belibren
nahi garilako Patxi Bilbao, patroi modura 18 urteko lekitxarra, ikaslia, eta Ana Barinagarrementeria, aurreko urte bizetan, jundako harrapatzailea errepikatzen dago, aurreko urtitan Espainian jasoaldi bapez, aurten ikusin bihar, ia gai bada hori gainditzeko. Ia Ana ze papeletxen dauen, ondo kolpeotza, eta ondoia, bentzet baten jau, iesku baino gehiago, golpe handila, baina gora doia, bigarrena bebai, haupana, ia hirugarrena lortzen badau, eta hirugarrenean, utz, bi eta kokotipez. Hemen datoz, 33 garren enbarkazioa, Arrakala Mermel, hone beti errepikatzen daue zenbakizia urtero 33 garrena dira, antolakuntzan parte hartzen dauelako, eslogana egunian batza jaun, gaur antzar jaun. Jose González, harrapatzaile modura Alex Kasko eta Jose González esan du modura Lemazain. Bera da arrantzalia, lekitxoko arrantzale bakarren eta ikua dagona, ja barko bi bakarrik gelditzuten diraz, baina bueno, ia ze papeletxen dauen Alex Kasko, 28 urteko gaztiak baten jau eta gora doia, ondo kolpetak ganera, bigarrena hain jau, ia hirugarrena bai, modu ona ikusten dutzat, handoia laugarrena bai, ondo kolpeta oraindik, bostoko orain artean jauenak antzartekeaz, eta bost bebai, eta utz, bost eta kokota. Orain arteko jasoaldik egin jauenak kokotaz. Antzarteka beren joku moten dago, on pletina diferenti piniko da, apur bat zendu gaua, tekusin bihar, zelako joku moten daen nolako harrapatzailik torten badiraz. Espektakula hemen dago, jaso aldizetan. Hemen dator lehenengo enbarkazioa mankomunidadekua, Artaburuk izenekua, Aliustiarrak. Eslogana txokuk, zubize da galarrena libre. Herrikuk, herrizei. Holan izen bihar litzeteke. Patro modura, Ioritz Odiaga, Aulestiarra. Eta harrapatzaile modura 18 urteko gaztia Julen Antzotegi. Hau Aliustiarra. 2009 garren urtean potina ondoratu jakuen eta susto da Ramon Gaitxuen. Baina esan izer pasa. Kusin bihar aurten zelako papela itxen daen. Ondo doia bat, bigarrena bebai, ondo kolpeta, hirugarrena bebai, eta gora mutilak. Eta golpe handu jartun ondoren, hiruaz konforma bihar. Aurrera atezuan, urten atezuan, urten. Hemen datorra, azkaneko enbarkazioa tanda honetako antzartek erabiliko dagoena, atezuan izenekua lekitxarrak, Kalian Txe, Etxian Pinochet, Galarrena libre. Hau da Leire Goitizolo patroi modura datorrena eta Inoa López, lekitxarra 51 urtekua, inguru gurioko tenikariza, birritxan parte hartun dagoena, eta utzen jotza antzarrari, sepena, labanen ja jauzida eta estotza kolpe antzarrari. Orduan, antzarkan bizua etorriko da. Sabino, ez dogana, pasadan urtuan, hemen dator, bigarren txandia antzar naturalaz, 36 garren enbarkazioa Jandelak, lekitxarrak. Pasadan urtean gogukin etorri baginan, ongo urtean janengo, euren eslogana. Inigo Zubieta, lekitxarra patroi lanetan, estudiantia, eta Julen Arantzeta, harrapatzaile modura 18 urteko ikasle lekitxarra. Bigarren urtia gabe Jandelak aurten, pasan urtian ataskata geratu zirian, desirian pasa. Iez, ataskata gelitzu ziren desirin pasa, eta aurten, emotxak aukeria, zenbakiza aukeratzeko. Eta bueno, ondo kolpeotza Julen Arantzetak, eta handoia antzar naturalaz gora, baten jau, gogoratu antzartekak entzauela jasoaldi gehien bostekua, bigarrena doia honek, eta hirugarrenen bila Julen oso ondo, golpe itzala, paparrez,
Baina laugarrena be gora, oso ondo. Antzarrak eusten motza. Eta kokota. Lau eta kokota, ze pena antzarrena. Ze honek ingo bazen, hainbat jaso aldi. Pasen urtian, goguaz geratu zirian, eta urten txanengo dabela. Hemen dator Zerdani Pez, 37. enbarkazio lekitxarra. Antzarra San Fermina modura bere egunian, badakizu urten, egun bat atzeratu dela ziurtasun arazu gaitxik, zapatuan tokatzen atzoko egunean, baina gaur ospatzen dugu Domekan. Iker Reiriz harrapatzaile modura, hau be, naranjas jantzitza, 21 urteko lekitxarra, eta Mikel Aldai patron lanetan. Bueno, bat eta kokota. Bueno, ikusi daue Euskal Antzarra izen dela, ez daula moten jokua. Antzartekak orain arte, jokorik onena emoten dagozen antzarra diraz. Bueno, hemen ikusten da enbarkazio batzuk izkirritxa barrura sartzen dagozenak iztitzenak sartu bihar. 38. enbarkazioa untxe urteteko da, titiri paripe, iez akatzain genduan, antolatzaile emaitxik, minitxu tardilla gainditu ben, baina proia alazan justo denporan. Eta interpretazio oker bate gaitxik, akatzain ja antzarra altzazakoen. Aurten itxin jakoe zenbakitza aukeratzen, eta euren eslegana kontuz, aurten irabaztera gatozeta. Iezko utzune hori nahiko dabe bete, eta, bueno, antzarrak aguantaten motzae, eta Xavier Goitia inoz irabazitxakua da, hau, 2009 urtean harrapatzaile modura saria jasoban, eta urten ikusin biharria zelako papera itxen daben. Patroiak urrun itxidotza, salto enbiar eukiko dau, bueno ez, ondo kolpeotza askanian, eta ondo doia gorutz, bat, eta oso ondo kolpetadoko Xavier, bigarrena horrengo dau, eta hainka gaurretik jausten da, hirugarrena ben jau, eta bapez, estotzaken du, hiruaz konforma bihar. Hemen 39. enbarkazioa astopotruak, itxi herrikua bakian, galarrena libre eslogana, hainbat bidar errepekatzen da gaurko egunean. Mikel Fernandez Goitia lekitxarra patroi lanetan, eta Gaizka Laka 23 urteko fruterua lekitxarra harrapatzaile modura. 8 altzada ibezen 2010 urtean, ikusi bihar gaur zerretzen daben. Andoia Gaizka, oso zuzen eta ondo gauzi da, hainkak aurretik, jasoaldi bat, aurdoia biharrena eta ondo kolpeta, bi, eta gora, hirugarrena bai, bostoko irabaztaileak lau, bosgarrena gainditzen badau, buru eta pata, bosgarrena bai, neitza izikusi, ondo kolpete motza, seigarrena bai, eta orain arte jasoaldi geizen, zazpigarrena bai. Sortzi bai. Neitxa izerrez ikusi, eta hortzi itxibiak. Sortzi altzada. Orain arte, altzada geizen jauzena. Eta antzar naturalaz gabizela gogoratu. Garaitzen dugu antzar naturalakin, Trabolak izeneko lekitxarrak, Juan Carlos Paniagua patroi lanetan eta Julen Egia. Gogoratu bai, Traolak produzioak dokuzela lekitxon, hainbat pelikula eta ekitaldi grabaten dauen produktoria, eta eskerrak berari gaurko ekitaldi jabe grabaten gauzela. Trabolak aurrera, Julen Egia harrapatzaile modura, apur bat burua ondo adornata, ikusiko nun gelditzuten da, aurrerokuak
bere kamiseta buru tapata izen dau, eta honegia beren pelukia mantentzeko gaidan. Ia, jasoaldi bat, eta edarra bueltia haidinen jauena, bigarrena galdu dau pelukia, eta onde, hirugarren ergorut, eta hau izerrekusi barik, hori izango da trukua, hiru eta kokotik endu bez. Berrogeita bagarren enbarkazioa kokuak, honepe hainbat urtetan parte hartu daue, 25 urte eta gero berriro hemen, betiko antzarra atrapan nahian, Iker Erkiaga harrapatzaile modura eta Jesus Mari Erkiaga patroi lanetan. 17 urtekua dugu Iker Erkiaga eta ikusin bihar zelako papela itzen daben. Ondo golpeotza Iker Erkiagak, gogoratu antzarra honek hainbat jaso aldin jauela eta ondio kokotak endu bari dokoela. Bigarrena eta kokota. Kokua, antzarra hartuen berda, kokua, antzarra hartuen berda. Antzar honek 15 jasoaldi aguanta dituz, eta gogoratu 8 altzadaz gaizkalaka enjizuzela altzadarik gehien baina kokot barik. Berrota bigarren enbarkazio titadine, baina denporaz kanpo antzarra altzan jakoe. Minitxu tardi uki daue, ez dizen gai pasateko, orduan zoritxarrez kanpo. Neitxa Berton barruan, gure Xavier Kamarien anaizia barruan joan, ez dizen posible, lanak ez daulako inganolaz, euren partizipazioa ziurtatia. Amendatoz Tekento, berrota hirugarren enbarkazio honepa jandaria, 3 urteko tradizio eta plastikozko soluzioa, eslogana. Gaizka Portillo eta jasoaldiripez. Maitane izpizua izen dugu harrapatzaile 39 urtekoa, baina ez dau lortu jasoaldi bapez etxeri. Andara hundila eta abordaji izen dugu hor. Ikusten da, enbarkazioak amaitxuta gero, ez dizela hon bihar bere amaieran. Kokuak kanpora junbizan hortik eta horretxi Tekentok enjotza abordajia. Berro eta laugarren enbarkazioa Satarrak izenekua, patro lanetan, elantxobeko prestatzailea arraun taldekua. Lekitxoko Aitor Altzibar. Honek ikusten da, zelako zuzen eta artez dakarren enbarkazioa. Harrapatzaile lanetan Ander Ugarteburu. Euren eslogana gure esku dago erabakitza eta Anderrenetan kokota. Hau da, Ander harrapatzaileen eskuetan kokota kentzia. Ikusiko dugu, zerretzen da. Eta bapez eta kokot barik. Ez da lortu, euren esloganak esaten daena, ez dutza eken du kokota. Beltzunak, izan da mutilantzako. Berro eta bosgarren enbarkazioa, Beltzunak. Galarrena ez itxi, antzarra bizi, esloganaz. Borja Goienetxea patron lanetan eta Unai Castañeda harrapatzaile modura. Hemen enbarkazio honetan hainbat txistulari juten diraz eta urtero lez, ikusten duzue Korastian, txistulari ja, jota fuego, soinua eta leitasuna zabaltzen inguru guztiari. Borja gondo altzado berremua, librateko, amendoia, harrapatzailea, bat eta gora berriro, ia bigarrena behondo. Golpe Santar Samar hartun dau eta apurtu dau antzarra, zepena. Bi eta antzarra. Berrota zeigarren enbarkazioa tropela lekitxarra hemen dugu, batzuk ez da benai, baina guk aurten bebai, euren eslogana.
Txetxu izeneko harrapatzailea Jose Manuel Díaz. Izen ofiziala eta harrapatzaile modura Joseba Koskorrotza. Honek 2008 urtean 8 altzadei bezen. Gogoratu, 13. antzarra dugula, antzar naturala, gehienen jauena antzar naturalaz 8 jaso aldi, baina kokotik ez dauela jaso. Hemen doia Txetxu, eta Bapes eta antzarra. Antzar makala tokasako eta pena, ze honekin goazen jaso aldi batzuk. 57. enbarkazioa, batela zaintzeko 10 eta antzar egunian 50. Galarrena ezitxi libre eta zabali. Brageterri izeneko enbarkazioa dugu, John Madarieta patroi lanetan, hau kokotera inun bete eta partaidikin, justo erramalaize gusten duzue ezin librata euren lekua, baina bueno, allá diraz bentzet antzarraspira, Markela Milategi, 23ko urteko gaztia, kasetariza, ia zelako lana etxen daben, baina oso makal. Ez dauen jasoera Bapes eta datorrutino bato. Kokomarro, etorri, urten kopidiko nenetaku. 58. enbarkazioa Kokomarro eta plastikozku edo benetakua munduko jairik onenetakuak euren eslogana. Ibai Castro lekitxarra patroi lanetan eta Imanol Bareinka bebai lekitxarra harrapatzaile lanetan. Hau dugu lekitxo bedarra taldekua, nekazariza, amilako basarri izan duguna. Ia zelako papela etxen dauen. Berak ekoizten dauen lako genero ona, antzekua, etxen bada bere ekitaldiza, seguru ikusgarri izango dela. Haupa Imanol, venga! Bueno, ondo kolpeta doia, bueltak entzitxuz, eta bat eta kokota esan dugu eta Imanol beten jau esan dakua, oso ondo Imanol. Ze pena, antzartekea zezutia, zezukengo zenduan, hainbat jaso aldi. Berro eta 9. enbarkazioa Kakinprak izanekua, 13. antzarra dugu, antzar naturala ikusin behar ze joko emoten dauen. Untxe, ipini barriza ze aurreku kokotak endudutza, herrizak azke izateko Galarren eta bestia libre, eslogana, handara bizizin datoz, Markel Arrasate patro modura eta Mikel Etxebarria, 21 urteko harrapatzailea. Mikel Etxebarria eta patroi Markel Arrasate. Eta honek ez dauen jaso aldirik, orduan datorrutera arte itxon bihar. 50. enbarkazioa, ja gainditu du gure erdikuak pasatia, Kardaiak izenekua, 30 urte ondoren sekulako gogorren. John Madariaga patroi lanetan eta Iñaki López markaida harrapatzailea. Eta ez dauen jaso aldirik. Hor ikusten dugu Iñaki markaida, 63 urte ikuiarren, gaurko balentriza parte hartzen lekitxoko antzarretan. 63 urteko gaztia dugu Iñaki López markaida. Patroia, hasia, Mari Errotara jauzitza. Patroia, Aimar Goitia eta Mikel Alkorta. WC Commons lekitxarra dugu, talde honek hainbat ekintza antolatzen dituz lekitxon, eta bertako patroia dugu Aimar Goitia, eta Mikel Alkorta harrapatzaile modura. Llabe inglesia Maria Rotara jauzitza, Iza Tolet barik potina, hau da euren eslogana, kolpedotza Mikel Alkortak eta ze pena berabe hor dago esaten. Mikel Alkortak jasoaldi barik injutza, kokotak endu antzarrari. Ze pena, ze honek jasoaldi gehiago etxeko aukera edarra izen dau. Saliut dugu hon irudizetan, 52. enbarkazioa, euren eslogana 20 urte martxan, da ondino kantxan. Hori morala, ikusten duzu enbarkazio pisotxu dela, lento dator, baina pentsaleik denbora barrun sartuko dela. Bere patroia Xavier Etxano, eta harrapatzaile modura Mari Madalena Garzia, baina lena modura esautzen duguna. Patroiak estotza, bueno, albotik itxiotza, ikusi bihar zelan libraten den patroiak, atento egon da, bueno, libra dao.
Ia, gora lena, eta kokota honepe zepena, antzarrak ez erantzutia. Jaso aldi barik, kokotak endu dutza. Beste asko, 53 garren embarkazio zenbakizia azkizkirri, aurten bebai ez top 10ean sorteoko zenbaki sosketan. Hau ez da bete, ze azkanegoko urtitan beti amarreti bere ukideu zenbakizia, baina aurten zuberti ukideu eta 53 garrena. Jose Miguel Akarregi patroi lanetan eta Xavier Romo, 53 urteko harrapatzaile laneta. Lehen ukidu Iñaki Markaide 3-3. Ia honese papeletxen da, maka, oso makal. Jaso aldi bari konforma bihar, 0. Ia datrutian, obatu etxen badau. Antzar festa beti hilen bostian. Antzar festa beti hilen bostian, esloganaz dator Trauskilak, 54 garren enbarkazioa. Gorka Jauregi dugu informatikua lekitxarra patroi lanetan eta Ruben Lekerika beba lekitxarra mekanizatuan lana etxen dabena, 31 urtekua, harrapatzaile modura. Honek, kuadrilakuak batzut torpidiraz, eta horretxik izena, Trauskilak, ia zerritzen daben. Eta, bai, ez daue kokotik endu, apura torpe, bapes eta kokot barik. Hemen dator, 55 garren enbarkazioa eta Saliut espada apartaten abordaji zeleike. Bueno, tangatan, eraso sesistarik ez, lemapiaz, Mikel Lekerika patroi lanetan, lekitxarra tabernaria eta Peru Bidal Gurrutxaga harrapatzaile lanetan. Hau, leioakua dugu, arraunlaria eta euran ezaguarriza kuadrilla modura, Kriston Majudiraz eta neskentzako partidarra. Bueno, hor ikusten da, enbarkazioek ganeska neska mutil, juerga itzalaaz, señeriaz, eta patroi tarrapatzaile naranjas jantzitza. Patroia bere txapelda guzti, kapitxanena, eta ikusin bihar. Peruk, ia zelako lana etxen daben. Bapes eta kokota, aizepena honepe, antzarteka, ze junbazan igualengoan ezibizino poli bat. Haupa Peru. Jangu ero, enbarkazioa 56 garren zenbakizaz, lekitxarrak, aurreko urtian kaka, onguan kokota. Ia beteten badabe, esaten dabena esloganian. Joseba Mikel Ibarra patroi lanetan marinela, lanbidez, eta John Bedia Launeta Goitia ikaslia harrapatzaile modura. Ia, iez baino zubertu gehiago badokoe. Ikusten dugu, enbarkazio horretan danak mutila dizela, harrapatzailea zurizko zantzitza eta pañelo gorrizaz, eta bapes eta kokota zepena, ze honek goguaz, jundiraz, jasoaldi etxeko, jasoaldi asko etxeko, antzartek erun baben, igual ukikoen zubertek ezo. 57 garren zenbakizaz Kakalamuz, dator enbarkazioa, zapatu izan, domekia izan, antzarrak hilen bostian, Ricardo Elordi eta hau izendakua Danobat enpresan lana itxen dabena, erremolari izendakua, hainbat urtetan parte hartu duna, eta alabia harrapatzaile modura, Maitane Elordi. Ikusin bihar zelako papela itxen daben. Hau Maitane bere sasoian atleta bikaina izendaku dugu, tximistakua, eta itxa patro edo arraulari bikaina izuntza taldian. Oso ondo doia enbarkazioa, apur bat, azkana momentuan trabestun jako, baina ondo kolpeotza. Hemen doia gorutz, eta bat. Eta kokota usteok kendu dutzula. Zepena honepe, apuntazan izan lehengo bidarnoia eta naturala desaprobakot. Baina bilurra daukat altzada asko ez dago izela ingo naturala, hori da nire pena bakarra. Datorrutian seguru antzarteka ez jungo dela eta demostrako dela bere malizo guztia. Zeirak eta bost pasaurik dugunean, 58 garren enbarkazioa Txisiposo.
Gogoratu, antzar naturalaz gabizela, honen eslogana, Galarrena eta herrikua libre, 110 herrikotxe edo taberna zarratzeko zorizan dagoz, eta orduan gaurko lema nagusia hau da, Galarrena eta herrikua libre. Harrapatzaile modura Ander Cabrera, 21 urteko lekitxarra eta patroi lanetan ikusten da trabestun jala, neku trabestu, Iñaki Alcedo, salto enbiar eukidau harrapatzaileak, Anderrek, ikusi enbiarria zelako papela etxen daben, eta utz, jaso aldiripez, enbarkazioa ikusten dozuena, erronka handuza doko, 2007 urtean, Irati Herrera, 9 jaso aldi ibazen, eta aurteniak kapaz badiraz, pasateko, Eizuputz, 59 enbarkazioa, Ane Herrera dugu, lan hori egiteko, Elena Trantxo patroi modura, eta mozkortutala ez, beti jeirako prest, eroan eslogana, Ane, zure aurreko Irati Herrera, ez da izen posible, ez dauen jaso aldi bapez, eta Irati Herrera gelditzuko da talde honetan, jaso aldi gehienen jauzena, 2007an. Enbarkazio honek ez dau denbora askori galdu eslogana asmatzen. Abarketa eslogana eta izena be abarketa. Enbarkazio honetan txuma parte hartzen dau antolatzaile lanetan, baina ja ez da juten enbarkazioa. Inigo Lakoume harrapatzaile modura eta Juanjo Arroekotxea patroi modura. Inigo ez dauki izen zuberterik eta jasoaldi barik gelditzu da. Ganoriak itxi, Galarrenez itxi esloganeaz dator, apurtu arte kuadrilla. Kuadrilla honetan, parte hartuan bere sasoian, Aitzol Negrete, 32 jasoaldi bazela 2004an. Baina kuadrilla honetako errekorra zazpikua izeban Xavier Zubizarreta 2010 urtean. Imanol Gonzálezek saiatuko da jasoaldi gehiagoetzen eta Ibone Iguren lemapian jundira zantzarre arte. Kolpeotza Imanolek, eta Andoia bentzet baten jauz, eta golpe itzala hartun dago berutzia, baina bueno, Andoia bigarren haitzen bebai, oso ondo, bigarren bat, oraino bato hainka gaurretik, baina ez da lortu apurtzia, bi eta kokotipez. Harrapatzailea katalanaz berbaitzen abila dana Jordi Fernández eta Korainak enbarkazioa 3 eta 2 zenbakizaz. Eslogana, ia Korainen amuak atrapatzen dauen, antzarren lepua. Iban Laka dugu, Bermiotarra, Sumiller modura abila dana, patroi lanetan. Eta Jordi, enpresario modura aurkezten da beren burua. 30 urteko gaztia dugu, ikusin bihar, ia zer etxen da, neuren kuadrilako jasoaldi gehiene eibesena, 2007an, 3 jasoaldi ibazen Erea Castro, gusin bihar zematetxe da, eta ondo gazi da, baten jau, eta bateaz gelitzu bihar. Ez da lortu kokotak entzia, urrengun izango da. Gozebarik eta neharrez, Galarrena libre eta zabalik, esloganaz dator, Sakilo, 63 zenbakidun enbarkazioa, eta harrapatzaile modura Paul Gezuraga, 20 urtekua, eta Nikolas Bikuña, patroi lanetan. Oso ondo datoz, hemen danak erditente, antzarra erditsi pasaten, eta Paulek oso ondo golpeteko aukera izen da, ikusiko zelako lan haitzen daben, zurizko jantzitza prakak eta baltzesko jerzia, ordo igora, bat eta bigarrena gainditutu dau, 3. biladoia, horiok eta 3. bebai, ia zelan portaten da nantzarra, 4. bebai, ondo kolpeta segitzen dau, eta 5. bila, 5. bebai, ia, 8 dago, gezen ez jauna eta hortxe itxi da, 5. solta dau, eta hor gelditzu da aleginetan. Enbarkazio honek eslogana antzarteken kontra dakar. Plastikozko antzarra ez da lekitxarra. Simelak, 34 zenbakizaz, Aitor Alberdi patroi lanetan eta Manuel Jimeno harrapatzaile modura
hauen eiku heldua, 50 urtekua. Ikusin bihar aurreko jasoaldiak gainditzen dauen. Orain arte, bi eibezen, 2007an. Ia Manuel, 50 urteaz, ordoia gora. Bat, oso ondo golpeta. Eta kokota, ze pena, beren balizua demostrateko. Eukiban beste antzar bat, hor erakusten da beren azarria. Jasoaldi bat eta kokota. Antzar jaiz aurrera eruteko, areu batzu bete biherra dagoz. Da bada, denporia. Iza laro tamarren markazio parte hartzen dauenian. Derri horrezku da, denbora barru baten sartzia. Irtera puntotik antzar aspira. Minitxu bat eta erdidokoe eta gure epaileak zorrotz beteten daue lan hori. Minitxu eta erdi gainditzen dauen enbarkazioa jokoz kanpo gelditzuten da. Gero, hortik aparte, dana batera, trabestu barik, eta artez etorri bidar dauen enbarkazioak jai honetan parte hartzeko. 3 ordutan, 80 enbarkazio inguru pasatzeko aukeri izeteko danok, arauak zorrotz bete bihar izaten duguz. Askatasun eruntz, arraunka, Sakil Onil. Bilbotarra dugu parte hartzen 75. zenbakizaz. Aurten 14. postua paella txapelketan lortu daue, eta euren errekorra 2008an 8 altza da. Josu Idiazkez, Elgoi Bartarra, 33 urtekua, eta Emainola Leraza patron modura. Ai, ahoneri behantzarra apurtun jako, eta jasoaldi grano baten barik, antzarra eurentzako. Eta honen patroi lanetan Jakinda Goitia. Eta harrapatzaile modura Gontzal Elorza. Semeak hasi dira zerrekadua ematen, hau da, errelebu eskatzen. Kolpedotza Gontzalek, 18 gaztia, eta golpedar hartu ondoren jau lehenengo jasaldiza. Eutzimuti, 18 besterik ez toko zuta, gaztetasuna tenjarra baino. Bigarrena eta golpin ondoren itxibierra eukida, baina bueno, jasoaldi bi eta esperientzia datorruterako. Horein datorren enbarkazineko patroia, gaur kontxan irabazi dauen herri bardinekua da, Ondarre Beitarra, Cristina Canales. Arrapatzailea, Mercedes Arriola, Bilbotarra, eta Jairi Jai, eraso sesistarik ezabatu nahi. Hau da, Maribedakon eslogana 77. enbarkazinoiaz, eta hor dugu Mercedes kolpeten antzarrari, eta lehenengo jasaldiza oso ondon jau, hainkak aurretik bintze jauzidanean, bigarrena de bai, eta hau golpe latza, baina bueno, gai bada eusteko, ba ez da izen posible, bi eta kokotipez. Urrenguan izango daukeria, Mercedesek, haupa Mercedes, ordoiaz guruz gorrekuak, laguntzera, badakizu hemen, organizazio mailan oso prestakuntza hundizeko jentia dagoela, ureko motorraz, busua dagoz bebai, non hor ondoratzen bada azpitzik aterateko. Bata patro eta bestia harrapatzaile, Osabia patro, harrapatzailea, lobia... 78. zenbakizaz, Euli Beltz, antzarrago maskua bai, baina mingorri minen puntakua, honepe antzarteken kontrakuak, ia zerretzen daren antzar naturalaz. Juan Dagirre, harrapatzailea 22 urtekua, Bilbotarra, eta, bueno, bez, zer pasaten den antzar naturalaz, ba, aukera izen hainbat jaso alditzeko eta bapezin gelditzu, urrengun gehiago. Salbe enbarkazini arrematzen 79. dugu, Iñaki Guren patronmodura eta Jorge Bergaretxe Bilbotar 23 urteko ekonomilaria harrapatzaile modura. Futbola eta juergia du maite, harrapatzaile honek, eta ikusiko dugu, 13 jasoaldi bezena kuadrilla honek 2008an gainditzeko gai badira. Oso ondo hasi da, bat, lepoz, baina golpe darra hartun da. Ondo diagorutz, bigarrena popaz, ondo, hirugarrena be lortuko dau. Laugarrenen bila. Ega, gora!
Ja, kontaketik galduen jo, ze horre ondira estrabez, eta kokotak endutza, ze pena, ze honekin goazen jaso aldi pilo bat. Bosteaz lortun dago kokota. Salbe dugu, oparkatu, lehen izen da salbe, bost jaso aldi inditzu, zon orain arte gehien enjau izena kokotaz, bueno, empatia arrakale mermeleaz gero denbora guzi bihar, 30garren zenbakizaz aikoten dugu, Pablo Iñigo Badiola de la Fuente patroi lanetan getxotarra, informatikua, eta harrapatzaile modura Juan Ramon Torres arrasatearra montatzailea. Ikusin bihar zer etxen dauen, esloganik ez dakarre. Eta ordoi harrapatzailea antzar berriz epini du, eta kokota eta jaso aldiripez. Hemen dugu, 71garren enbarkazioa zenbakizia askuin Bitori. Amodioren potina esloga modura, eta hemen be famili bardinekua, patroia Patxi Solano, ipastartarra, Zubieta jauregikua, eta Zenaida Solano, Zubieta apartautelekua. Ia Zenaida, ze joko itxeko aukera dokon, 18 urteko gaztia, baina bueno, ez da lortu jaso aldirik. Bigarren zenbakizaz Kikirri, JG jubilarte, Juanina, hainbat urtetan erremolari izendan eizuntzakua, patroi lanetan, urtero lez, eta Aitor Txertudi, 23ko urteko Bilbotar ikaslia, handoia, opa, edarra golpia, ba, itxin bihar izan dau, ze golpe itzala hartun dau. Apuraten, urten. Hemen dugu apuratzen, 73garren zenbakidun enbarkazioa Izar Urien. Goien etxea harrapatzaile, zurizko jantzitza, Igorrek erundu enbarkazioa oso ondo, baina ez da izen gai, jaso aldi bat etxeko. Hemen dator 74garren zenbakizaz Aiatolat, Guillermo Olartua, Birritxan maztapuntia irabazi dauen lemapian, eta harrapatzaile modura Juan Migoia. Azkanegoko urte guztietan parte hartu dauena, 2005garren urtetik bera izen dugu harrapatzaile modura. Jasoaldi gehien, onda 4 urte, 2011an, jasoaldi 2, ia gai bada, bere rekorra gainditzeko. Bat, eta ia, eta bat, hor gelditzu da, kokotak endutzela bentzet. Haupa Juan, kokota eta bat. Alea iata ez, hau da eslogana honera karrena, Arrano, 75garren enbarkazioa, Josu Etxendia patroi lanetan, Durangarra, ingenerua, eta harrapatzaile modura, Xavier Urrutikoetxea, Usanso Lotarra, inspetoria, triatloian, Trebia eta zazpialtzadak eizenen jauena, eta gaurkuan, Bapes eta Kokota, zepena. 2006garren urtean, Egazti gripia salata, Legitxoko udaletxiak erabakiz hartuan, antzar artifizial bat eratzeko. Eta orduan, hortik urtean, Gaikerren kolaborazioaz, gaur ikusten duzuena esaitxa antzarteka. Barrero, tanda berri bat azten da, Zunizein, 76garren zenbakizaz, eta hau jungo da, antzartek mota antzarraz. Ikusiko dugu, onartian, jasoaldi gehien etxen da bezena honetxe diraz kokota apurtu barik, aurten lortu du, bentzet, pletina barrezak ipinitza, bentzet, apurtzia, eta holan kalibralek egu gero, zeineaz apurtzen dan, da zeineaz gehiago irautzen dauen. Dator urtean holan, bentzet badoku aldatzeko zuluak eta espetakulo gehiago lortzeko. Ikusiko dugu, enbarkazio honek, zelako joku emoten dauen. Maria Gorritxo, harrapatzailea 28ko harrapatzailea, Iruñatik etorri da,
lanbidea astronauta ipintzen da, baina bromako lanbidea izango da, eta Joana Epalza, Gasteiztarra, gidaripean, patroi modura. Aurten ere, lemarik gabe, baina Marieta Antzarraren jabe. Haupa, Marieta! Eta jasoaldi barik. Zazpi zenbakizaz, San Sosai. Mikel Quintana, patroi modura, Bilbotarra. Eta Ariz Diaz Torre, Pix. Desizenekua, Deustokua. Hau ez da Bilbo, kontuz. Urperatzen espagara, lortutako ez da makala eslogapian, eta bentze lortu da hori etxia, harrapatzailea ondo kolpeotza kokotari, libra dau patroien lemako arrauna, eta bat ez da lortu, eta kokota ez da lortu kentzia. 78 garren zenbakizaz, iez kanpo gelditzuzinak, trabez ibilizilako Zanganuak. Aurtengo eslogana, alperkerizak itxi duz, aurten bai, Zanganuak uretara. Ezaugarri modura, aurreko urtean ez, baina aurten bai, lortuko du aiatzia. Ganorazko patroia eta antzar mekanikoen bila. Olatz Pereda Bilbotarra, Ibai ekologian ikerlaria, eta Jon Errenteria Bilbotarra patroi modura, baina ez da lortu altzadarik. 79 garren zenbakizaz ikusi barik. Hau, geu etxen gauzena zer ikusitza doko. Ze eslogana dino, gaur ikusi barik, bizarro ikusiko, en vinilo y CD. Ez en vinilo, ez en CD, baina YouTubeen seguru izango zarilakai, gaurko ekitaldia ikusteko eta disfrutateko gau gauzen modura. Ibon Aizpurua, 20 urtekua lekitzarra inkenierua harrapatzaile modura, eta Jon Zubieta izan dugu Bilbotarra Leman. Ia, Jonez zelako joku emoten daen, bat lortu da bentzet. Bat eta ez dau lortu kokotak entzia. Urten Txolopote aurrerago, etorri aurrerago. Txolopote, laroi garren enbarkazinea, ja, 6 gelditzen diraz, ja, maitzeko gaurko ekitaldia, Ligoteo, Sanu eta Eskontza gitxio, euren eslogana, Jose Hernández Bilbotarra, patroi lanetan, eta Asier Usategi, 30 urteko Bilboko fisioterapeutia, trebetasuna kirolian, harrapatzaile modura, ia demostraten badao. Ardoia, leherengokua, bueno, oso ondo hainkak aurretik erun dau, ia bigarrena ebai, hainkak aurretik bebai, ia hirugarrena bebai, haupa, Asier. Laugarrenen bila, eta hiruaz konforma bihar, ze pena, ez dotzaken du. Zenbakizaz, 81, Sisto Matxango, ezina ekinez egina. Joana Olartua Bilbotarra patroi lanetan, beren gaitasunak Zumba irakaslia. Teresa Zarralde, 23 urteko Bilbotarra estudiantia, harrapatzaile lanetan. Ikusiko dugu, Iesko bi jasoaldi gainditzen badau tripulazio honek. Ordoia Teresa, eta eharra golpia, baina bueno, eutziko txala, ez dotza eutzi. Bat eta kokot barik. Kestala jagakota. Pasan urtean, inon erruz trabata geratu zirian, aurten, pasabatzarrean. Ja, hiru enbarkazinok elditxuten danian, hemen dugu antzartekeaz, eharra dabiu. Epaile aldetik erabaki da, antzarteka ez aldatzia, ze bestelan enbarkazinoi guztiari izako moten denboria pasateko, eta ia jokua mantentzen daben gure antzartekak. Ia espada apurtzen eta kanpo gelditxuten da partaideren bat. Iñiko Kabakaz justizia lemapian, Jonathan Goitiz patroi lanetan, arrantzalia lekitzarra, eta Ane Maruri harrapatzaile modura. 19 urteko lekitxar gaztia. Trabestuta ja diraz, baina gai izen diraz askanian harrapatzailea kolpeteko ganoraz. Tiratzaileak eutzi eta gasoaldi barik enjau bere lana. Aurrera errezaka.
Larote irugarren zenbakizaz, errezaka, honek mankomunidadeku diraz, ipastarrekuak, eta atzo batzarrera esiliz etorri, azkanegoko zenbakizetakua emondutzau organizazio aldetik. Antzar maitea eta diabros betea euren eslogana, Enrique Manzisidor, Iatarra patroi lanetan, eta zier Goikotxea, 23 urteko Iatar estudiantia, Soroslia, harrapatzaile modura, ia zelako papela etxen da gure Iatarrak. Ordoia, eta gora, bat. Ia bigarrena, ez da lortu, jasoaldi bapaino gehizorik ez etxia. Amedator azken bigarren txalupia, laro eta laugarren zenbakizaz, honepe pasan urtian, okerreko lekuti sartu zen, eta horre txikuk iban, azkanegoko zenbakizaz eta ikua. Tabanuz, ondo pasa laguna, gaur da antzarreguna lelopian datoz, Oskar Manuel Lorenzo harrapatzaile modura arrantzalia, timbalerua, eta Ibon Garatea lemapian. Ikusin bihar zelako joku etxen dauen, antzartekeaz, esan bihar, bat, eta bigarrenen bila, gehien, ondo, ez dauen golpe handila, bi inditxuz, esan bihar, erresumen modura, 33 garren zenbakizaz, Arrakala Mermel, parkatu, Bos Jasoaldi eta Kokota, Alexander Kaskok, doia orain arte, irabazle modura, eta Kokot barik, 39 garren enbarkazinoia, Asto Potruak, 8 Jasoaldi, Gaizka, Laka, ikusin bihar, Azkanegokuak, orain datorrena, Manganiku, gai bada, hori gainditzeko, bestelan, Alexander Kasko irabazle, Bost eta Kokota, eta Kokot bakua, Astopotruetakua, Gaizka Laka, 8 jasoaldeaz. Nola izango da mundua oparua? Azkanegoko enbarkazinoia orain dugu, Manganiku, honen edauzan, ostutako enbarkazinoie, eta euren eslogana, nola izango mundua oparo ez badu elkartasun aroa. Patxi Xavier Txesma lekitxarra patroi lanetan, eta Joel González harrapatzaile modura, 23 urtekua. Honepe, lepos beteta eta azkaneko zenbakitza dokoe, gauzak ez dauen zelako ondoen aurten. Ikusiko datorrutian hobetzen badaue. Ia ondo kolpeten motza, astizan ikuki dau, saltada uretara, azkaneko enbarkazine dugu, 8 jasoaldi eta 5 gainditu bihar dituz. Bat, ia ondo doia, venga biharrena, hotz ondo, ia hirugarren bila, eta ez, lehen esan duguna, 5 Alexander Kasko, Arrakala Mermel, eta 8 Gaizka Laka, Astopotruetakua hone dugu aurtengo irabazliak. Beste barik, ondo pasado zue posten gara, parkatu akatzak, eta datorre urtean zuekin izango garin esperantziaz, agurtzen zaitugu. Ondo izan, ondo disfrutatu eta jarraitu jaizetan, ze hondik asko falta da eta agur bero bat. Ikusiko dugu.